azaldutako datuek erakusten digute sektore feminizatuetako lanbaldintza prekarioak kroniko bihurtu direla. Feminizatutako lanen aitortza ekonomiko, politiko eta sozialik ez dagoenez lan horiek balioa galtzen jarraitzen dutela. Gero ikusi dugu zaintzarako zerbitzu publiko indartsuak garatzearen aldeko apostu politikorik ez egoteak ere laguntzen duela lain bereizketa horretan, bai emakumeen lanaldi bikoitz eta hirukoitzak mantentzean ere. Ikusi dugu ere nola, bueno, adinekoen egoitzak eta etxez etxeko laguntza bezalako zerbitzuak azpikontratatzeak eta pribatizatzeak sektori horietako langileen prekarizazio ikaragarria eragiteaz gain, ez, datuak erakusten digutenez bezala, zainketen alorrean sortzen ari den negozioan laguntzen ari direla, negozio itxela dago horren atzean, diru publikoa enpresa pribatuetara desbideratuz, orduan guk uste dugula da, uste duguna barkatu, da, zerbitzu horiek publifikatzea izan daitekela konponbide bat, ez, zerbitzu horien aitortza bermatzeko alde batetik, eta beste alde batetik langile horien lanbaldintza prekarioekin amaitzeko. Hori izan daiteke lehenengo pausu bat, kudeak eta zuzena lortzea zerbitzu horietan. Ikusi dugu ere, horienak aipatu duen bezala, soldatarrakalak ez duela aldaketa zantzurik, beraz, esan genezake, sexuaren araberako lan banaketarekin amaitzen ez dugun bitartean, oso zaila izango dela egoera iraultzea. Izan behar dugu kontuan gainera, etorkizunean, pentsioetako genero arrakalak zahartzaroa oso baldintza eskasetan izatera kondenatzen gaituela gu emakumeok. Komentatu behar dugu ere, ezin izan dugula emakume migratu eta arrazalizatuen egoera zehatza ikertu, estadistikek ez dizkigute datu horiek ematen. Hau da, sistemarentzat ikusezinak dira, ez langile hauek. Eta bueno, azpimarratu nahi genuke ere, pues, emakume horiek izugarrizko prekarietate, diskriminazio eta indarkeria jasaten ari direla, jatorriarekin, klasearekin eta generoarekin lotuta. Gogoratu behar dugu ere arautu gabeko sektore ahulenetako bat etxeko langileena dela, lehen aipatu bezala erregimen berezi batean daudela eta gainera bestelako langileekin konparatuta eskubide gutxiagorekin, ez? Daudela lan merkatuan. Uste dugu ere onartezina dela barnekoen egoera, erdi esklabotxan lan egiten baitute eta esplotazio maila altuekin. Beraz, hau guztia ikusita, pues bueno, egoera horiek guztiek iraunarazi eta areagotu egiten dute generoagatiko soldata arrakala. Ondorio gisa ere esan dezakegu zaintzalanak ordainduak izan ala ez, oraindik ere ez direla aitortu, ez sozialki, ez politikoki, ez ekonomikoki. Eta aldarrikapenak momentuz ez dira kontuan hartzen ari eta esan dezakegu ere egoera okerrera egin duela eta kroniko bihurtu dela. Horren aurrean proposamen batzuk dauzkagu besteen artean eta hauek izango lirateske nagusienak, zaintzaren demokratizazioaren aldeko urratsak egitea, hau da lan horien guztien bidezko banaketa, zaintzarako sistema publiko komunitario bat eraikitzea, prekarizazioarekin, privatizazioarekin eta gaur egun horien inguruan dagoen negoziazioarekin amaitzeko, sexuaren arabereko lan banaketarekin amaitzea eta lan eta enplegu guztien balioa aitortzea, hau da lanak birbaloratu bizitzaren jasangarritasunari egiten dioten ekarpenagatik, horrek esan nahi du emakumeekin sistemak duen zor patriarkala ordaindu behar dela, hau da bizitza osoan zaintzalanetan aritu direlako, emakume guztientzako lan baldintza duinak, etxeko langileentzako lan hitzarmena lortzea, egoera irregularrean dauden langileen egoera erregularizatzea,
eta azkenik generoaren araberako soldata arrakala eta sexuaren araberako lan banaketarekin bukatzea. Horiek dira besteak beste guk proposatzen ditugu neurria. Batzuk dira zehatzagoak, beste batzuk abstraktuagoak, baina sistema oso baten kontra egiten dugunean horrela izan behar dira.